Arratsaldeon, Jokin Mujika naiz, eta kasu honetan erakutsiko egingo dizuet lauzea eta zaren bideoa, tresna digital bidezko feedbacka, vale? Kasu honetan bi tresna digital erabili ditut. Lehenengo kasuan erakutsiko dizuet irakasleak ikaslekiko feedbacka eta ondoren alderantzizkoa, vale? Lehenengoan, dauka sortuta hemen, erronketan, lauan adierazita bezala, hemen dauzkagu ebaluazio irizpideak, behien ebaluazioa, eta hemen daukagu Google Classroomean erabiltzen dugu beraiek entregatzen dizkiguten ariketetan, hemen daukagu, ariketa bat entregablea, eta barrura sartzen gea, eta hemen berdan, beraien ebaluaketetan, dago aukera komentarioa jartzeko, feedbacka horrela osagarrikoa izango zen. Dokumentu guztietan dauzkagu jartzea beharrezko komentarioak, eta ondoren kalifikazioa eman, 100-etik da kasu honetan, eta itzule egingo zitzaion kalifikazio hori berak ikusi ahal izateko momentu oro. Ikasleekin ere kontrastatu nahi badu eta abar, aukera hori izango du. Hau izango zen esandakoa, feedbacka abantaila berea izango zen, kontrastatu ahal izango zuela, ez berarekin bakarrik, baizik eta bere lagunekin eta abar. Eta gaina komentarioak eta guztiak jarrita egonikan. Momentukotasuna eskaintzen du honek eskaintzen duena da, nik gaur arratsaldean zuzentze balin badet, eta urrengo klasea daukat hemendik 2 egunetara, gaur bertan eman ahal izango niokela feedbacka. Eta bestea, sortutakoa da hemen Driven dagoen formulario hau, hau izango zen feedbacka ikasleek gurekiko, de acuerdo? FSA honetan galdetzen da proiektua ze iruditu zaien, nahiko generikoa da, proiektu askotarako erabili ahal izango denukena, zer izan da gehiena gustatu zaizuna proiektuan, hemen parrafo bat idatzi ahal izango luke, zein alderdi hobetu daitezke proiektuan, zure ustez, zer ikasi duzu proiektu honekin, eta gomendatuko altzenieke proiektua beste ikasle betzei, bai ez, eta egia. Hau da bestaldeko feedbacka, honek ekartzen duen hona da, digitalak edo ez, ekartzen duen hona da, zure hobekuntza kontinua, eta ekartzen duen hona da ere bai, datu hauek gestionatu egin daitezkela. De acuerdo, grafiko bidez eta jartzen dizkigu erantzunak, eta oso interesgarria, zenbati gauz bakoitza, zenbati iruditu zaien ikusteko aukera edukiko genuke. Honekin pentsatzen dut erantzunik daukatela tresna digital, Google Forms eta Google Classroom, beren komentarioekin, eta erabiltzeko dauzkadan abantailak ere bai. Agur bat, eta azken bideo.